politiko dana. Eurendaren agiztusa aldarrikaten jarraitzuko deu hemendik urtero bezala. Aurtengo kasuan, herriko kultur talde bat. Batez ere, aurten zer esan eduki duana. 1975an sortu eta gaur arte 90 urte pasau dira gure ametsa dantza taldea herrizan lanean dabilenetik. Ez da bakarrik egingo batzen ekipak izan etxea. Hori baino gehiagoa herriza egin bateena. Ez dela iso bainoan zen plazan ikusitzako lantzanatian lan voluntarioa misa, konpromisua eta gogoa da. Eta horreitzik, gaur egun gure ametsa dantza taldean parte zeaten ganoi. Eta azken 90 urtean izan zeaten ganoi zoriona. Eta txapela usuentak, merezi zueta.